Euskaraldia, 11 egun euskaraz, da ariketa praktiko bat, egin behar da. Ez da bakarrik euskararen alde egitera, da euskaraz egitea. Orduan horretarako 11 egun akotatu dira eta alde batetik exigentea da, ze gugandik, norberarengandik asko eskatzen du. Asko eskatzen du dira ohitura linguistiko batzuk aldatzea. Orduan zerbait konbentzimendu handiarekin erabaki behar duzu, ez? Izena emango dut eta 11 egun horietan konportatuko naiz beste modu batean. Orduan asko dauka alde horretatik, ez? Egitea. Ez da bakarrik pasatzen dela edo hor egotea, egin behar da. Euskaraldia, Euskal Herri osoan hedatuko den jolas bat da, eta zein izango den berezitasuna, erronka pertsonala planteatuko zaio norberari, eta bakoitzak aukeratuko du ea bere konpromesu maila altua edo nolakoa izango den, eta horrek ekarriko duen berritasuna izango da, orain arte izandako jaialdietatik izango den erronka pertsonala. Eta hori da zehaztu nahi duguna. Ez dela izango Euskal Herrian egingo den jai bat, ekimen bat eta umeentzako dantzatzeko aitzakia bat. Baizik eta benetako erronka bat, era pertsonalean jendeak bere hizkuntza ohiturak benetan aldatzeko edo horren inguruan bueltak emateko eta hausnartzeko. Hemendik azaroaren 23 arte nik uste dut prozesu bat dela. Hau ez da tak batean egiten, ez? Orain ja apirilean antolatzen ari gara herrietan, ez da antojos egiten dugun gauza bat, da behar dugulako aterrizaje pista luze bat, ez? Herritarrengan ailegatu beharko gara, eta horretarako proposamena egin behar diegu, jendeak izena eman beharko du, erakutsi behar diogu zer dena bizi eta belarri prest. Orain sortzen ari dira batzordeak auzoetan, bebain Bilbo mailan talde potolo bat dago, egoteko talde desberdinekin, elkarteekin, baina batez ere da norbanakoentzako dinamika bat edo ariketa sozial bat. Norbanakoak hartu behar du konpromiso bat minimo horrek egunetan. Eta bitartean, adibidez, egongo dira formakuntza saioak, bizka bat azaltzen zelan izango dan jolasa bera edo dinamika, eta auzoetan egiten ari diren taldeetan parte hartu. Garrantzitsua da esatea, 16 urtetik gorako entzako soilik dela, ez dugu infantilizatuko ariketa jolas hau, eta herriarentzako sortutakoa dela. Bai, babes juridiko, goitik datorren babesa egongo dela, baina oso garrantzitsua da esatea, hau guk egin behar dugula, gugandik hasi dela, herrietan jadanik hasi dela, baina guk sortua dela eta norberak bere herri edo auzoan edo hirian lan egin beharko duela. Zelan parte hartu daiteke Euskaraldia? Badaude bide oso ofizialak non apuntatu, euskaraldia.eus webgunean eta, baina batez ere ez dakien antzako jakin desan ez dela euskera umientzako zozer. Ze gertatzen da batez ere Bilbo aldean emoten dauela euskara dela umeentzako txakurrei eta tabernari hitz egiteko. Eta horrez gain, aukera politea da euskera ezagutzeko eta jolasteko euskararekin.